Egunon eta eskerrik asko etorteagatik. EH Bildu ordezkatzen agertu gara ona maira Bruno Zubizarreta, Jon Egoirizelaia eta ni Asier González. Eta gure asmoa da dator bi aste barru plenoa dagoenez ordenantza fiskalei buruz hitz egingo dugunez pleno horretan, horien inguruan aurkeztuko ditugun emendakinei buruz hitz egitea edo jendeari horiek azaltzea emendakinak. Irailaren 26an osoko bilkuran fiskalidade arauak aurkeztuko ditu udal gobernuak eta guk beti pentsatu izan dugu Bilbok fiskalidade justuago bat behar duela, progresiboa izan behar duela, kalekoari, hiritarrari lotua izan behar duela, baina zoritxarrez berriro ere Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk aurkeztu duten proposamen osoa gehiago dago lotuta zergen sama hiritar bilbotarren gainean jartzera, baina enpresa handiak salbatzera edo enpresa handiak saritzera. Egoera horri buelta eman nahi diogu eta horregatik 17 emendakinen proposamena. Gure helburuak besteak beste, edo adibidez, badira ohiko tasak ordaintzeko larri dabilen jendeari, larri dabiltzan personei laguntzea eredu progresiboagoen bidez, ordena religiosoei ere privilegioak ezabatzea eta tokiko komertzioari edo autonomoei euren jarduera laguntzeko baldintzak edo erraztea. Bestalde, Zorrotzaurreko irlaz ere hitz egin behar dugu, badirudi paradisu fiskal bat izango dela irla hori barriro. Udal gobernua planteatzen duenaren arabera, saritu nahi dute horra enpresa pribatuak euren jarduera egitera joatea, inpostuak asko bajatuz, eta horri guk ditzen diogu paradisu fiskal bat sortzea. Eta enpresa handien irabazi asmoa ez dute kontutan hartzen, eta ematen dizkiete kriston onurak, ez da oso onura garrantzitsuak. Azken finean, Bilbotarran eguneroko bizitza hobetzeko neurriak proposatu beharko genituzke hemendik udaletxetik, eta ahalmen handiena duten horiek ordain dezatela ordaindu behar dutena. Neurrien artean etxebizitza hutzen inguruan dagoen karga, edo errekargua, proposatu dugu igotzeko orain dagoen 125-tik 150-era, hain zuzen ere Foru Aldundiak onartzen duen gehiengo horretara. Eta hori da, ia horrela errazten dugun, etxebizitza parkearen alokera eta bizkortzea edo azkartzea ez da. Hildo horretan, begi honez ikusi dugu Alderdi Jeltzaleak hartu duen jarrera aldaketa, izan ere, iaz onartuz bazen ere aurten proposatzen du udal gobernuak dependentzia egoeran dauden personak, hala beharrez ezin dutenean euren etxean bizi, ibia edo igiezinaren gaineko zerga horretaz salbuetxita egotea eta guk hori ere ondo ikusi genuen eta iaz guk proposatu genduen. Guk orain aratago joatea eskatzen dugu, eta menpeko egoeran dauden pertsona guztien ganean izan barko zen salbueste hori. Bai zahar egoitzetan daudenak, edo bai mediko, edo egoitza psikiatrikoetan daudenei ere behartuta daudenez etxetik kanpo bizitzera, posarei ere etxe bizitza gaineko zerga hori salbuestea. Egoera oso estuan bizi dira pertsona batzuk hiri honetan, eta batzutan ahaztu egiten ditugu, eta gero eta gehiago dira egoera oso estuan bizi direnak egunerokoan. Eta horregatik, badagoz inpostu batzuk, egunetik egunera pasatzen direlako lan oharkabean, esaten digute 1% igoko dela IPC-aren aginduz eta, baina, guk uste dugu, inpostu txiki horietan ere egin alditugula hobariak, ez du bizi diren horien alde, ezta. Adibidez, horregatik planteatu dugu bai zaborraren eta bai estolderiaren inpostuetan, izatea progresiboagoak. Eta errentaren arabera edo persona kopurraren arabera etxe horretan
segun ze egoera dagoen, tabla batzuk zehaztea, eta hori proposatu ditugu emendakinetan, tabla horiek, eta izateko progresiboagoa errenta horren jasotzea. Horrez gain, ingurumenaren ganean ere bai, azkenean, 5. edukiontzia, organikoaren edukiontzia, Bilbo osora zabalitago, eta, behin zabalduta dagoenean, pentsatzen dugu, izan behar dugula, ara ere, urrunago joan behar dugula, eta bonifikazioaren bat eskaini beharko litzaiokela, benetan, ahalegin egiten ari denari, erreziklajearen alde, edo 5. edukiontzi hori erabiltzaren alde. Eta, azkenik ere bai esat duguna, Zorrotzaurreko eremu mistoan gertatzen ari dena da Zorrotzaurreko Deustuko Herriberako hiritarren bizkarretik eurei esere eskaintzen programetan, baina bai ari garena da denbora guztian paradisu fiskal bat montatzen hor, inpostua baja arazten eraikuntza handiek egiteagatik inpostuak bajatu, eta guk planteatzen duguna da, udalak esaten duenean, horra jarduera akademiko pribatuak edo bideratu behar direla, eta horregatik erresten du inpostuen asuntoa, guk uste duguna da, hezkuntza publikoa balioetsi behar dela, eta esparru publikotik ari garenez, horre egin behar dela alegina. Eta ez esparru pribatuko beste jarduera batzuk promozionatzea. Eta paradisu fiskalei jarraiki, Estatu Espainolak eta bere eskutik foru aldundiak edozein jarduera zerga ordaintzetik salbuetsi nahi du, hori iragarri zuten, UEFA dela eta, 2008ko UEFA dela eta, horren aurrean, zeo zer egiterik badago, guk jarduera ekonomiko guztiak, UEFA-ari lotuta dagozenak, uste dugu ordaindu behar dutela euren zerga, eta horren inguruan ere bai mozio bat aurkeztu dugu. UEFA-aren inguruan egiten diren edozein jarduera enpresarial ere bai, euren inpostuak ordain ditzaten. Tira, aipatutako hori guztia dira, da beste batzuk ditugu ere bai mozioen artean, uste dugulako fiskalidadea oso garrantzitsua dela herritarrentzat egunerokoan ere bai, ez bakarrik proiektu handietan. Eta bilbotar guztien behar izan kontutan hartzea, ordenantze fiskalen lantzeko orduan bildurentzako oso garrantzitsua zen. Eta horri lotuta, esan nahi aprobetxatu nahiko genuke gaur, adierazteko, nahi dugula herritarrek har dezaten parte ez bakarrik fiskalidadearen gaian, etor dira hiritarrak gurera bulegora proposamenak ekartera, baina beste edozein eskaera edo proposamen egiteko etor daitezela Bilboko EH Bilduren bulegoetara, beti egonda zabali bulegoa, baina, proposatu nahi dizuegu, etor zaitezten, ze azkenean, hauteskunde kanpainan esan gendun, Bilbok 2. aldaketa bar zuela, eta eman bostekoa kanpaina edo jarri genuen mai gainean, hiritarren eta elkarteen proposamenekin, eta jarraitu nahi dugu bideo horretan, horregatik planteatzen dugu korreo elektroniko bat zabaldu berri dugu, proposatu Bilbo, izena daukana, proposatu Bilbo abildua@bildu.eus, hori iragarriko dugu metik eta aurrerantzan ere bai hiritarrek jakin dezaten, eta hor bota ditzaten euren proposamenak, Bilbo hobe bat proposatzeko, eta horren bitartez ere bai eskatu dezakete edozein momentutan hitza, beste momenturen batean bilera bat egiteko eurekin batera, zezin negotziak horre gongo gara, eta beste edozein proposamen egin nahi behituzte aurrez aurre, horre eukiko gaituztera, ez da.